Bueno, hasi baino lehen, guk prestatuta dauzkagun lanak aurkeztu ditugu ja toki desentetan, tartean topako batzarretan da bar, eta baita ere Gasteizko parlamentuan eta hori dana, eta orduan, guk prestatuta dauzkagun diapositiba hauek dauzkagu erderaz, baina gure interbentzioa erabat euskeraz izango da. Orduan gutxienez toki batzutan arazo ditugu hizkuntzarekin, eta ez errepikatzeatik gehiegi, eta batzarrak ez luzatzeatik gehiegi, hor azalduko dena da, erderaz azalduko da. Bakarrematek nahi baldin badu, hemen dauden txosten, azaltzen dienaz aparte daude txosten pila bat gehiago, orduan bakarremat interesatuta baldin badago, ez litzateke inungo problemarik izango, zuen eskutan jartzeko ere. Ez dago inungo, hor daude kuadro pila bat, konparaketa pila bat, eta orduan golako hitzaldi batean ezin ditugu danak sartu, zatek izango litzateke oso luzea. Orduan, Javi hasiko da, eta gero jarraian ni jarraitu dut. Hasiko nahi zuzentzen alkate jaunari, ez da Tolosan arazo dugula, Tolosaldean daukagula arazoa. Arazo da denona, Tolosaldea osokoa, 75 biztanleen arazo daukagu hemen. Bueno, gugea hor jartzen duen bezala, Tolosaldea osasun publikoaren aldekoa, eta alde zaurretik, eskertu etortzeagatik, badakigu denok dauzkagula interes pilak eta gauza pila egiteagatik, baina, hau ere bai oso importantea da, eta den hori afektatzen digu, orduan gure ustez oso importantea da. Bueno, gu daramagu lan hontan ja 3 urte gutxi gora bera lan egiten, arazoa sortu zenetik edo atea zenetik, eta hemen azalduko dizkizuegu gai batzuk. Ez da gai desberdin batzuk, iruditzen zaigu interesgarria direla, eta Marik esan dizuen bezala, gero nahi baldin baduzue zabaldu zerbait zehaztu edo agian beste informazioaren zuen aldetik daukazula eta ez dator bat guk ematen dizue-unarekin, galdetu, guretzat oso importantea da hori. Zuek argi eta garbi gauzak ustea. Zuek ez joatea etxea zalantzakin. Hori guretzat, gu movimiento sozial bat garela, eta guretzat importantea da jendean nola gelditzen den eta zer nola gelditzen dien. Bueno, hori esan da, hasiko gea. Hori da gure blog, gu beti aholkatzen dugun internetak eta hori dutenak eta hori sartzea, hor dago informazio pile, Tolosaldean dauden berri guztiak osasunari buruz eta hori hor daude sartuta, baina ez hori bakarri, gero Euskal Herrin osoan, Espainian komunitate bakoitzean eta munduan zehar dauden gauzak, daude ez bakarri berriak, ez bakarri horko komentarioak eta hori daude link batzuk eta helbide batzuk oso interesgarria informatuta eoteko. Eta norbait animatzen baldin bada, beran daukazue gure non elkartzen geha asteartero Abastos azokan, Tolosan, eta zerbait baldin baduzue edo zerbait arazoren bat, edo etorri nahi baldin baduzue ikusteko nola funtzionatzen garen, lasai, etorri, eta ongi, bueno, hau da gure lehendabiziko ideia. Tolosaldea da hospital komarkal publiko ez duen zonalde edo komarka bakarra. Hori guretzat oso importantea da. Euskal Herrin osoan ez dago beste bat gu bezalakoa. Euskal Herrin osasuna eta hartalde bat dena ardiz, txuriz eta bakarra beltza gurea. Gu gea Euskal Herrin osasunean dagoen ardi beltza bakarra. Eta jende esango ze garrantzia duen hori, publiko izatea edo pribatu izatea. Gero azalduko dizugu non datza
kakua, zeti oso kako importantea da. Eta gainera, ambulatorio hau, gu geneukan ambulatorioa, haidian deseusten. Osea, poliki, hasieran oihartzun gehiegi gabe eta foioi gehiegi gabe, eta hori joan ziren espezialidade batzun kentzen, jubilatzen zirelako edo alde egiten zuelako, eta hori, eta joan ziren pixkanaka klinikara pasatzen. Bueno, harrigarrina da, hori, klinika hau beti izan da arazo bat. Hasieran aurreko nagusikin beti egon ziren arazo gatazka ordaintzen ez zutela, ez dakizer, azkenean egin zuen kiebra, eta kiebran egin ondoren sartu ziren oraingo nagusik. Baina egoera hori, kiebra egitetik bigarren nagusia pasatzea hori izan oso momentu egokia arazo hau konpontzeko, hartalde beltz, hartalde txuri hori eta hor zegoen ardi beltz bakarra hori ere bai txuritzeko, eta momentu hartan ez zuten erabaki hura hartu, eta hasieran ez genekien zergati izango zen, eta pixkanaka joan da ikusten zergati, nun zegoen kakoa. Kakoa zegoen, ja momentu hartan privatizatzea egin nahi zuten osasuna. Momentu hori, nagusi batetik bestea pasatu ziren momentua izan zen gutxi gora bera 92an, eta ordurako ja zegoen informe Abril Martorell eginda ja zegoela, eta informe hortan Abril Martorell izan zen UCD-ko ministro bat, baina ekonomista zen eta hori, eta PSOEk agintean egonda, enkargatu zioten Abril Martorell ikerketa bat, estudio bat ikusteko nola posible zen privatizatzea osasuna. Hor, betidanik, eta hori aldez aurretik Europan mailan eta hori ikusi zuten, hor zegoela un pastel eharra, eta koska bat kendu ezkero, milioi asko izango lirateke hor zeunden, negozio hortan zeundenak. Eta hori Europan ja hasita zeunden, Inglaterran, eta hori Inglaterran momentu batean izan zen eukizun sekulako osasuna, eta hasi ziren halako esperientziak egiten. Eta halako zerbait antzeko parezido egin zuen Abril Martorell. Abril Martorell PSOEk eskatutakoa egin zuen asunto hori, baina, sekulako folioia montatu zen PSOEen barrun eta ez zuten aurrera atea. Baina, informe hor gelitu zen eta bere aholkuak eta bere gauzak hor mantendu ziren eta pixkanaka joan die aurrera joan diena. Gutxi gora bera, kontu handikin, segun eta nola ze egoera zegoen, horren arabera joan ziren betetzen eta hori. Eta gero, itxi zan 97an eta egin zan una ley, la ley 1597, guk esaten duguna oso lege importantea, ordun arte, Frankon garaian osasuna publiko izan behar zuen. Osea, los poderes económicos privados ezin zuten sartu eskua osasunean. Eta momentu hortatik, lege hori onartzen zenetik aurrera, eta lege hori oso importantea da, lege hori onartu zuten PSOE, PP, CiU, Coalición Canaria, eta hemen PNV. Denak onartu zuten poderes ekonomikos, osea, dirua posible zuten osasunean sartzea. Eta orduan hartu zuten asuntoa como la posibilidad de hacer dinero con la sanidad, la posibilidad de hacer dinero con la salud de la población. Orduan arte ezin zan. Orduan,
egoera hor esaten dizuen bezala, egoera hau ez da inoiz korregitu, eta hortik aurrera eman die pausoak joan die okertzen. Poliki, ambulatorio joan zen okerrago jartzen, gero eta espezialidade gehiago pasazien klinikara, eta momentu batean egin zen el nuevo concierto con la clínica de la Asunción. Eta hor gutxi gara bera, momentu hortan formatu zen gure taldea, topa hori, Tolosaldea Osasun Publikoaren alde, zegatik gure ustez, okerragora gindoazen aldaketa horrekin. Con el nuevo modelo asistencial, beraik esaten zuten, nuevo modelo asistencial, gero esplikatuko dizugu, baina hobeto xeo joan ordez, gure ustez okerrago zijoala. Eta gu beti izan dugu, guk ez dugu nahi bestea baino hobeto egotea. Gu ez dugu nahi gu ez gea unos pijis eta nahi duguna da fenomeno guri eta bestei, gu nahi dugun bestea bezala tratatzea. Zergatik, arrazoi honengatik, bestea bezala guk ordaintzen dugu. Guk bestea bezala ordaintzen bandimo dugu, zergatik guri tratatu behar digute okerrago. Eta hori da ideia nagusi bat. Lehendabiziko ideia, bigarrena. Guk eskatzen duguna da bestea bezala dutena. Un ambulatorio de especialidades completamente dotau, ez orain daukaguna, joan da pasadiaia, oftalmologia, traumatologia, otorrino, urologia, ja ez daki gehi baino, oie gutxinaz, kardiologia, eta oie gutxinaz pasadiaia asuntzionea. Eta ambulatorion, iaia, hori, espezialide gutxi, hori bai lortu duguna, eta nire ustez hori gure irabazia edo gure exito bat izan dela. Gutxinaz hori gelditzea. Zeratik, beraien ideia zan ja, orain, ja, espezialide guztia klinikan egotea. Orduan, hau zan guk eskatu duguna. Eta, kurioso da, gu momentu batean azken hauteskundeak egin baino lehenago, egin genuen mai inguru bat, eman genitun talde guztiko personak, eta han denak, hauteskundea baino lehenago, denak zeunden osasun publikoaren alde. Inorezun esaten osasun pribatoren alde zeundela. Denak osasun publikoaren alde. Nosotros por la sanidad pública esaten zuten. Gero ez zuten esaten, pero de gestión privada. Eso hori ja gordetzen zuten. Asunto ez da zeinek ematen duen dirua. Hori da, beraientzat hori da publiko izatea. Guk klinikara guazenean ez dugu ordaindu behar. Beraiek esaten dute, publikoa da, zekatik, jendea ez du ordaintzen dirua. Hori publikoa da, bai, baina publiko da, ez baldin badu dirua ordaintzen, eta inork ez bada zati batekin gelditzen. Hori da publikoa. Orduan beraiek esaten dute, ez publikoa da, eta osasun pribatua da para complementar esaten dute. Osea, publiko ematen ez duen zerbizioa, orduan bestea komplementatzen du, osea, bestea betetzen du hori. Baina hemen gure Tolosaldea hortan ez da komplementatzen. Tolosaldean se sustituye, kentzen da bat bestea sartzeko. Ambulatorio itxi egingo da, bestea sartzeko. Ezingo dugu hospital Donostira joan beharko dugulako klinika, Asunción klinikara behartuta. Oraingoz posible dugu noizbeinka joatea eta hori, baino hemendik aurrera, hemendik gutxira, Donostia joango dien jendea oso gutxi izango da.
Orduan, hemen ez da komplementatzen, hemen sustituir. Eta hau da beste konzeptu bat, eta hori bere esaten dute, ez, publikoa da. Gurea da publikoa, karo, jendea ez du ordaintzen, ez. Jendea ez du ordaintzen, baino inor ez da gelditzen diruarekin, eta hemen gelditzen da diruarekin. Hori da aldea. Bueno, beste ideia bat. Orduan, hemen aurkezten ditugu, ze aldea dago, hospital público de gestión pública, izatetik, hospital público de gestión privada. Hau ez da público de gestión privada, hau da privado de gestión privada. Hau da privado. Orduan, ze aldea dauden, nun dago kakoa? Kakoa da, ez dut ordaindu behar, hor ez dago kakoa. Kakoa da hortan. Pribaduan, joaten die murrizten gastuak irabazia ahalik eta gehien lortzeko. Bere helburua da hacer dinero con nuestra salud. Hori da beraien saiatuko dira, ahalik eta arazo gutxiago egiten, por la cuenta que les trae. Baino, beraien helburua da diru ateatzea, eta gero ikusiko dugun nola benetan horrela dela. Orduan, berai joango die murrizten gastuak, personal, profesionales, ahalik eta profesional ikusiko dugu. El hospital público se utilizan, hau da oso, beti izaten dugu oso idea simplea, baino oso garbia, ondo. Hospital público batea iristen baldin badie 10 euro, 10 euro horiek erabiltzen die personal kontratatzeko, janaria emateko, bero ez dakit zer, garbiketa, patatin, otillaje, 10 euro erabiltzen dira horretarako, baina hospital pribatua iritsi ezkero 10 euro horietatik, eta iritsiko die kantidade berdina, bakarri erabiltzen die 7 euro horretarako, enfermera, profesional, eta beste hiruak para la empresa, porque es que estamos en el sistema capitalista, eta orduan, claro, normala da, etekinak ateatzea. Orduan, hori da desberdina, eta oso importantea da. Osea, nik ez dut ordaindu behar, ez duzu ordaindu behar, baina zukin erabiliko dituzte 7 eurorekin, zendagile gutxigo. Horrek esan nahi du, listas de espera handiagoak, jendea okerrago tratatuta, listas de espera operatzeko eta askoz luzeagoa. Hospital batean, enfermera gutxigo plantan, osea, enfermera bat, patinakin atenditzeko guztia izati, ez da iristen. Auxiliar berdine, garbiketa berdine, janaria berdine, dena berdine. Beraiekin erabiliko dituzte 7 euro, ez 10 euro. 7 euro, eta hor da okakoa. El modelo no importa. ¿Cómo que no importa el modelo? Zu etxetara iristen baldin badie 10 euro edo 7 euro gauza berdina da. Pues que lo gestione bien la pareja. No, es importantea da, iristen die 10 edo iristen dien 7. Eta oso importantea da, noski, da funtseskoa. Osea, deno gaude hor. Hori importantea da. Zergatik, hori izaten duguna. Personal gutxigo dago. Egin genuen, eta hor linka hortan azaltzen, ikertu genitun hospital guztiak, Gipuzkoako hospital komarkal publiko guztiak, eta klinika asunzioneko personal, plantillas funcionales deitzen zirte, osea, zenba personal zeukaten. Eta klinikak eukiko balu el mismo porcentaje bestea bezala, a la misma población, euki beharko zituen 360 persona, trabajador, eta zeuzkan 240. Osea, faltatzen zitzaion 1/3 de trabajadores, osea, langile gutxigo zituen, eta ondorioz, fijo, okerrago tratatuta. Menos personal, medikos asuntoa da merketzea alzuten bezala, eta orduan medikos generalistas sin titulación espezialista bezala funtzionatzen.
jubilatuak lan egiten 72 urtekin eta 76 persona, hori konstatatuta dauzkagula, egon diela lan egiten, hori listaz de espera murrizteko, berdin zitzaren bat jartzen zen, eta, bueno, batailetak kontatzen gainera, asuntua ez da 72 urtea, ez 72 urtea, baina gainera batailetak kontatzen, ez jendeari soluzionatzen beraien arazoak. Falta de especialista de guardia, Juan, eta momentu horietan, eta hori konprobatu dugu baita ere, beste ospitalekin eta hori, beste ospitaletan daude medikos especialistas de guardia edo lokalizauz, edo han, lokalizauz beraien etxean, baina deitu ezkero etortzen die, edo ospital bertan lan egiten, eta klinika de la Asunción ez dauka. Traumatologo jartzen dizu batekoa, eta etorri hemendik 300 espezialistaren gana. Gertatu zaigu eta hori jaso dugu keja bezala, jendea joan, eta agian astebukaeran joan, eta nola murrizketa de personal dute, eta murrizketa horien artean, farmaziko langileak, orduan gaueko turnoak eta hori, ez zeunden farmazien, eta orduan izten baldin bazan persona bat ingresatzea 8 haizu, eta ze tratamiento hartzen du, eta medikamentu hau ez daukagu, ekarri beharko dituzu etxetiz, eta bestela hartu gabe gelituko da. Eta alako gauzak, disminución de oferta de servicios, dauden menos servicios beste leku batutan, hau oso importantea da, eta egun hauetan ikusi da egunkaritan eta hori, langileak, langile murrizketa, kobratzen dute gutxigo, egin nahi dizkioten, baldintza okerragoa, dena okerragoa, ez gea gu bakarri kaltetuak, horko langileak ere bai, daude kaltetuta, hemen gaude kaltetuta denok, pare bat ezik, que son los dueños, gainontzekoak kaltetuta. Eta gainera dauka un aparcamiento privado que hay que soltar los pelas. Bueno, hirugarrena, uste dut da zulea, ja? Hau da, lehenengo zatia, ez? Igual gehiagi balimakazu galderaren bat guain, botatzen dugu, bestela gero txapa igual luzegia jongo da. Orduan ez dakit honekin galdera desente atako zaizkizue, eta bota lasai, ez? Lasai. Edo beste informazioen bat balin baduzu ez, bota, lasai. Gutzako oso garrantzitsua izan da, mediko espezialistak titulaziorik gabe atenditzen egotea. Eta gutzako tristea da, batzuk asko, hemen zaudeten asko ezautzen dezuelako, baina horren da mediku bat traumatologoaren papera egiten titulaziorik gabe. Eta gutako askori, belaunabi ikusi dizkigu, semei futbolen txokatile zorratuta, eta bar, eta persona horrek etzaken titulaziorik. Eta gure salaketaren ondoren, azkenen lortu izan dugu, Eusko Jaurlaritza edo Osakidetzaren txosten batean azaltzea eta nolabait onartzea, mediku batzuk traumatologoren lana betetzen nahitu direna titulaziorik gabe. Eta onartu digute baita ere, egon direla mediku jubilatuak, hori 72-76 urtekoak, lanen ere bai, Jabik esan duen bezala, itxaron zerrenda gutxi arazteko. Orduan, horiek kontrastatuta dago, eta ona izan da, lehenengoz, behintzat badaukagula, Osakidetzaren txosten bat, nun rekonozitzen duen hori horrela izan dela. Gaur egun, kontu gehiagokin ibiltzen dira, baino mediku horiek jarraitzen dute klinikan egoten. Ez dakiguna da, traumatologoren lana egiten duten, edo zer egiten duten. Baina, printzipioz hor daude. Eta ja, bestea da, pixka bat, esplikatzea klinikaren, hau labur egingo dugu, zatik handa oso korapilatxua, baina da pixka bat, enpresa honen funtzionamentua nolakoa dan. Eta gehien bat nolakoa dan, klinika honek, edo behintzat gaur egun, horko jaunda jabe den, Jesus Gómez Montoyaren jauna horren, funtzionamentua nola izan dan, beak klinika hartuzun momentuetik. Da persona bat oso azkarra, oso azkarra, eta montaje guztionen arira, hemen dago enpresa nagusi bat, eta enpresa hau bakarrik organigrama hau indeguna da Tolosaldeari begira daukagun struktura bakarrik.
honetaz aparte dago askoz zabalagoa da, eta imaginatu alizateko Ramon Bizkaino ere, entzungo zenuten bat baino gehiago, itxizan enpresa bat hor Pasai alde hortan, sare honetan sartuta dagoela ere bai. Osea, pentsa Ramon Bizkaino osasungintzarekin zer ikusia dauken. Baina, bueno, funtzionamentu hau da. Enpresa nagusia da Japinde. Eta Japinde honen 99,98 dago Jesus Gomez Montoyaren eskutan. Ez da fiatzen, ez da bere amaz. Eta beste, 102 txiki horiek, 0,2 hori, dauzke bere semea eta bere emaztea. Osea, ez da fiatzen, ez da kristotaz ere. Orduan, Japinde kontrolatzen du guztia, Geusa da, enpresa bat, nolabait gestionatzen duena Andoaingo lokala, Belateko lokala, Ordiziko lokala, aparkalekuak, dana kontrolatzen dute Geusaren bidez. Orduan, Japindek Geusa kontrolatzen du 100%. Eta Geusak kontrolatzen duen Ibiza klinika kontrolatzen du 154. Eta Japinden zuzenen beste aritikan kontrolatzen du 153. Geo, Ibiza kontrolatzen AMT hori da asistentzia medika Tolosa. Orduan, hortikan kontrolatzen du beste 160 eta Geusa asistentzia medika Tolosatikan ere 140. Orduan, zirkula izten du eta hemen nagusi bakarra da Japinde. Japinde, Jesus Gomez Montoya. Bea kontrolatzen du dana. Dena. Orduan, hau da, daukaguna Tolosa aldeari begira bakarrik. Baina, bakarre matek? Gauz bat argitzeko, osea, montaje hau, gutxinaz Tolosa aldean funtzionatzen duen montaje hau, bi helburu zituen. Alde batetik izan, bueno, Inbintza Asunción Klinika eosten duenean, eosten du euro bat ordainduta, gehi, klinika zuen zorra historikoa bea onartzea. Se hace cargo de la zor historiko hortaz. Dila 4 milioi eta pikoko zorra. Hau da Tolosa aldeari begira bakarrik. Baina gero, hemen dauzkagu beste horri batzuk, nuna saltzen dira, CIA Servicios Sociales San Ignacio, Gomosa, hau da Klinika El Pilar Donostikoa, honena da ere bai, Ramon Bizkaino, eta Grupo Pomairen. Grupo Pomairen hau da, tipo hau, lehen esaten dut, fitxaje bada. Fitxaje bada, baina oso azkarra. Eta tipo honek dauke kontrolatuta, bea konturatu da momentu honetan, hemendikan urte batzutarako negozioa nondikan noa datorren, eta hau kokatu da, 3. adineko residentziaren inguruan, bea da elkap. Eta hortarako oidan erabiltzen du, dago Adegin, dago Confebasken, eta dago COen. Osea, erakunde guztioetan dauke tipo honek poderea. Eta hau dana, gutxi izango balitz, azkeneko 2012an sartu da beste enpresa pare bat. Eta dira, Sociedad de Médicos de Igualatorio Médico Quirúrgico. Eta bestea, Sociedad de Servicios de Igualatorio Médico Quirúrgico de bai. Eta hemengo hontan, Darpón jauna, gaur egun sailburua dena, osasungintzako sailburua dena, hemen egontzan lanen. Osea, kargu hartu aurretikan, Darpón jauna sistema guztio kontrolatuta zauken. Bazakian zertzegoen hemen. Osea, pentsa noraino iristen dian hemengo maila guztietako mobidak. Horein fijatu hemen, Geusa dauzka negozio Inbintzakin. Eta horein esplikatuko dizugu Geusan asuntoa. Asuntoa da, hau dana, eta guk horratikan esaten dugu, klinika pribatua dela, eta 185 klinikan sartzen den diru guztia, 185 geun artean ordaintzen dugu. Eusko Jaurlaritzaren bidez, Osakidetzaren bidez, edo Departamento de Salud, ez dakit nola deitzen den tresna, sartzen den diru guztia, bea kontrolatzen du, eta gero azkenen egiten du horrelako montaje bat, nola bait. Historikoki dauken zorra hori, 4 milioiko zor historiko hori, ez ordaindu alizateko. Zeratik, akordioaren barruan, agertze zanaza, hainbeste urtetikan aurrea, Inbizak lortze zituen etekin benefizio horietatikan, ordaindu beharra zaukela 175 urtero zor historiko horrena. Pasa dira, hainbat urte, eta guantikan zor historiko hori dago 4 milioietan berdin. Zeratik, erabiltzen duelako trikimailu guzti hau, gehi beste enpresa guzti hauek,
etekinak ez ateratzeko. Eta guai, gutxi gora bera idea bat egiteko, Geusa da enpresa bat, nolabait, bere kliente ia bakarra da Inbiza, honek fakturatzen dio 2009-tik 2012 ia 6 milioiko diru kontua, Geusari hau dana kostatzen zaizkio 2.300 eta Inbizak ordaintzen dio Geusari 3.600. Beste bati eosiko balio, Inbiza beste bati ez Geusari, ordainduko luke 2.300.000 euro. Hor egiten diona da, prestamo bat ematen dio, baina prestamo hori ematen dio 1,5, 1,6. Prestamos dusura ditzen dana, eta banketxe batek ematen dik 1,2, 1,2. Orduan azkenen negozioa dago beraien artean, gira eta buelta, eta dirua etxekeatzen da, Gomez Montoyaren patrikatan. Inbiza ez du etekinik, eta nola ordaindu behar du deuda, zorrak ordaindu behar du etekinekin, ez du ordaintzen niletxez. Eta orduan mantentzen du, 4 milioi zorra horien mantentzen die berdine, 20 urte pasadia, eta ez du, beida ze eskun gaude. Honek aginduko du gure osasunean. Un pájaro de cuenta. Eta hau zergatikan egiten da, zergatikan edo nola da posible, lengon bilabonan batek esaten dut, hau nola hostia da posible horrela funtzionatzea. Posible da, gauz guzti hauek legearen barruan egon direla, iazko 2012ko abendu arte. Bilduk Foru Aldundian legea aldatu zuen, eta da, hau deitzen zana zan, Sociedades de Promoción de Empresas. Azken egiten zutena bata besteari dirua basa, ez deklaratzeko, eta hori da, gauz bat, kristo guzti rekonozitzen duena fraude fiskal bat ikeragarria dagoela, eta hau bakarri funtzionatzen du kasualidadea, guain arte funtzionatu Hego Euskal Herrian, Nafarroa barne. Gipuzkoan atzera bota da, 2012ko abenduan, eta saiakera batzuk egon dira, Araban, Bizkaian eta Nafarroan, honei buelta emateko, baina ez da lortu. Zeratekan, PNV izugarrizko negozioa daukelako honekin. Orduan, Gipuzkoan ez du funtzionatzen, klinika 2012ko abendutikan, ezkeroztikan, egoera irregular batean dauke epe bat regularizatzeko bere egoera guztia, eta hau, aurtengo udara baino lehen, ikusiko dugu nola regularizatzen da. Horrelako enpresa mordo bat zauden Gipuzkoan, eta bildukoak hasi zirenen eskua sartzen historiona, enpresa desente regularizatu intzuten beraien egoera. Iritsi ziren adostasun batea Foru Gasunaekin, eta regularizatu zuten bere egoera, baina hauek ez. Hau, bakarren batzuk entzungo zenuten, bere garaian atera zan Nadal tenislaria, Gipuzkoan zauzkela osatuta hainbat eta hainbat enpresa, hauza sistema. Nadal ezaken zergatik jun behar Alaskaiman, bere dirua desfraudatzeko. Gipuzkoan zauken, el txollo, eta hortarako zauken, asteasuko laguntzaileak, agerretarrak. Horiek bideratu zioten Nadalei negozio guztia. Nadal ezaken bere enpresa mordo bat Gipuzkoan erregistratuta. Zan txollo bat, baina ikeragarria. Da hori da arazoa, guain arte funtzionatu dula hori, eta hemendikan aurrea ikusi beharko duna da, klinikak erregularizatu du, eguneratu duen edo ez duen eguneratu beraien egoera. Eta hori ikusiko dugu, aurtengo udara aurretikan. Ez, gehatzen dira guantikan gehiago. Asake, mordo bat eguneratu dira. Jende asko junda, atea jo du, hemengo goiko honen gana, eta eguneratu dute. Hori gertatzen nahi da asko baita ere, udaletxe ben bazaudete alkate batzuk, enpresa desentetan, herrietan dauden enpresa desentetan, argindarra ordaintzen ari dira asko ez gutxio tokatzen zaina baino. Baina hori guain arte, nola horrela funtzionatu da inork ez dien errepatu, hori da, baina lapurreta bat egiten nahi da ikeragarria. Eta ni dakit Bilabonako kaso bat, ordaintzen bali mazuen 10.000 euro, ordaindu bertzitun 70. Eta udaletxe txiki batentzako, diferentzio hori ikeragarria da. Urteko aurrekontua bideratzen dizu. Eta hori ere, azkenean, iten dana da, eseri mai baten aurrean, lehenengo mehatxua da, enpresa txiko dut eta deslokalizatuko dut.
Eta beste batzutan egiten dena da, adostasun batea iritsi, eta kitxo ez. Baina sistema hau da. Eta arazoa da, hau bidezkoa dela eta legala dela. 2012 arte Gipuzkoan. Baina gaur egun, Bizkaia, Araba eta Nafarroan, legala dago hendik. Naiz eta Kristo guzi rekonozitu, fraude bateko bide legal bat dela. Eta asuntoa da, halako eskuetan gure osasuna ustea. Zeratik, jende batzuk esaten dute, ez duzu parekatuko Madrideko sanidade egiten nahi diena eta Valentziak eta hainbeste istilu montatzen nahi dien koekin. Honekin bidean gabiltza. Zeratik, hau dijoa diru ateatzeko. Hau sartu da osasun gintzan, diru ateatzeko, ez gure osasuna zaintzeagatik. Bueno. Hor dago beste adibide bat, eta guk batzutan erabili izan du duguna, ez? Eta da, jende asko, bere garaien Osakidetzan ibilitakoak, Gipuzkoko arduradun buruak izandakoak, eta bar, gaur egun klinikan daude. Pasa dira, publikotikan, pribatura. Eta beraiek egiten ditu gestioa. Zerdan, Mujika, ez da gizet. Viceconsejero de Sanidad PNV-ko azken legislaturan, da hor director médico. Consejero de Hacienda de Diputación de Guipúzcoa, da hor jefe de la unidad de hospitalización domiciliaria. Beste director médico da beste buru, olako zerbait, nola esaten dute beste lekutan las puertas giratorias. Enpresa pribatuti pasatzen diela, edo partidoti pasatzen diela enpresa pribatua, hau da beste adibide, baino garbia. Dao oso argi eta garbi. Bueno, istilu gertatu ziren, ja susmoa genuelako, hau desegitea zijoaztela, privatizatzea zijoaztela eta hori, ambulatorioa gero eta espezialista gutxiego zegoelako eta hori, eta ja topa montatu zen, manifestazioa eta dena den osasungintzatik edo Osakidetzatik erabaki zuten sinatzea, beraiek deitzen zioten nuevo modelo asistencial de sanidad. Eta modelo hontan esaten zuten beraien folletoa eta inkluso azpimarratuta daudena, beraiek azpimarratu, gu ez ditugu azpimarratu, beraiena, eta esaten zuten, zein da kontzierto berri hau objetivo, helburua, mejorar la atención sanitaria que reciben los 65, mejorar. Eta esaten zuten, ¿por qué? Porque con ello disfrutará de las mismas condiciones de servicio sanitario que las demás comarcas de Guipúzcoa. Mejorar para disfrutar de lo mismo esan nahi du okerrago geundela. Ja rekonozitzen dutela beraiek, okerrago geunden Tolosan genuken serviziokin. Hau esan beharra dau, buzenatu zutela, konzertua sinatu horretikan. Osea, que bazakiten sinatu berzuten. Zegoen asuntoa. Eta nola hobetu nahi dute hori, esaten dute. Se abrirán a lo largo del 2012 nuevos servicios hospitalarios, hospitalización domiciliaria, unidad de subagudo, rehabilitación domiciliaria eta unidad de ortogeriatría. Lau horietatik lehendabiziko biak egin dute. Hospitalización domiciliaria jarri dute un servizio bi personakin eta inor ez da espezialista, dira médicos generales. Eta orain dela gutxi euki genitun istilu bat PNV-koekin, esaten zuten, tenemos un hospitalización domicilio, inor ez duen, bueno, gainontzeko komarketan, hospital público de gestión pública guztiak dauzkate hospitalización domiciliaria. Dauzkate personal gehiokin, ez bi zendagile hemen bezala, 3 eta 4 zendagile, eta gainera dena die espezialistak, jarri zuten servizioa, baino txikia eta espezialistarik gabe. Unidades subagudos, izan ziren, hartu zituzten unidades subagudos
gela batzuk, edo habitazio batzuk, denboa, esaten, kronikoz baita ere deitzen diote. Epea luzeagoak edukitzeko, adibidez, normalean ingreso bat irauten baldin badu pare bat aste, edo hiru, edo hilabete bat arte, arazo familiarra duen dituztela, edo ez dakizer, edo ingresatu nahi dutela zare goiz batean, edo ez dagoela gauza, orduan horretarako die, gela batzu, eta egin zutena izan bakarri, 6 gela hauek normal funtzionatzetik, alako. Beste kolore bat jarri, beste pintatu, beste margotu kolore eta batekin. punta, o sea, unidades subagudos, hemos montado unidades subagudos, eta unidades subagudos montatuko dute, Eibar egingo dute hospital osoa de subagudos, orain, naiz eta izan zen un cambio de cromos PSOEekin, eta naiz eta esan, eta hasieran darpon sartu zenean, esan zuen, ja ez dugu erabiliko dirua pa ladrillo, dauzkagun dirua izango die hobetzeko baldintzak eta hori, momentu batean, azken akordiontara iritsi denean PSOEekin, PSOEek eskatu zion Hospital de Subagudos hori egitea, zergatik, PSOEek agindu zien edo prometitu zien beraien bezeroi lortuko zutela hospital hori, eta Eibar badu bere hospital komarkal publiko, nuguk esaten duguna, Mendaron da, Eibarko edo zonalde hortakoa, eta beraiek dute el hospital osoa público, de gestión pública, gainera un hospital entero de subagudos. O sea que unidad de subagudos, rehabilitación a domicilio ez dute jarri, hospital ortogeriatria ez dute jarri, servicio de psicogeriatría en residencias ez dute jarri. Bestea, el screening de cáncer de colon hori Euskal Herri osoari egin diote, eta gero esaten zuten gainera, jarriko dizuegu controles estrictos de calidad de atención de lo que se hace. Eta egon gea urte eta piko bat beraien atzetik, ez zuten ezer egiten, eta azkenean atea dute txosten bat, que tiene más agujeros que un queso de Gruyère. O sea, eta gu egonda atzetik, parlamentoko egonda atzetik, eta ez dakitzen, eta atea dute, cumplir expediente. O sea, inspekzioa ha brillado por su ausencia, esaten duten bezala. O sea, guk aurkeztu ditugu 1000 eta piko keja, eta horietatik lotza pasatzeko modukoa erantzunak. Lotza pasatzeko médicos generales están atendiendo, eta beraiek esaten zuten, mediko guztiaz daukate espezialidadea, hori konprobatuta daukagu. Gu joan, Colegio de Medicosea webera, jarri izena, espezialidad, médico general. Beste bat, espezialista lana egiten ari izena, espezialidad, médico general. Hospitalización domiciliaria, especialidad médico general. Bestea, especialidad médico general. O sea, olakoa, beraie daukate gu egiten dugun bezala egiteik, ez haue daukate, o sea, alakoa gauzak dena, o sea, impresionante. Ordun hori, reconocen infradotación, o sea, hobetzeko dela, o sea, okerrago geunden, crear 9 servicios que han dejado un montón de sin crear, necesidad de obras de adecuación, hori oso importantea da, eta Mari esplikatuko dizu, eta ni horrela trabatxo bat batako. Obraren historioan, hauek kontzertua sinatzen duten momentuan, eta hau da beste puntu bat oso garrantzitsua, tarten sartzen duten 75.000 biztanle kopuru hortan sartzen dira Andoain, eta sartzen da Legorreta. Orduan, ze gertatzen da? Hauek ikusten dute, klinika gaur egun dagoen bezala, 18.000 biztanle Andoinetikan, gehi Legorretakoari kalitatezko erantzun bat eman ahal izateko, arazok egiko dituela, zatekan gu klinika ezautzen dugunok, dago goen dala 20 urte bezala, oso antzeko, pintatu dute eta ezakizeta bagizer, baina oso antzeko dago. Sarrera iterak dauzkatek iston zuloak,
planta behaiek egin dute proiektu bat 4 milioiko inbertsio bat eskatzen zuena, handitzeko klinika eta nolabait erantzun bat eman ahal izateko. Ze gertatu da? Gertatu da tartean, Ezker Abertzalea legalizatu izan dela eta hauteskundek etorri diela eta Bildarratz jaunak alkatetza galduzula. Alkatetza galduzun, baina, zauzken bere konpromisoak, jende honekin zauzken bere konpromisoak eta bere bete beharrak. Eta 2 egun alkatetza utzi aurretikan, sinatu zen dekreto alkaldia bat, banun... Ja, hauteskunde galduta, ja, Hauteskunde galduta, Ja, zekien. Ibaik hartu bertzunen alkatetza, 2 egun lehenago sinatu zen dekreto alkaldia baten bidez, obra horiek egin alizateko. Handitzea, egokitzea, eta ezagitzeta baizar. Orduan, hori ikusita gainean, behararekin egon ginean, eta esan ginean ez sinatzeko olako astakeririk, eta ala eta guztiz, beak bere konpromiso zauzken, eta hori bete beharra zauzken. Orduan, 3 Tolosar sartu zuten demanda bat, eta demanda horrek bere prozedura eman zuen, eta azkenen alkatetza aldatuta gero, aterazien obra horiek edo nolabait honek emandako baimenak nuloak zirela. Azkenen, izugarrizko akatsa zauzkelako, gainetikan barkatzen zitzaioan edozein biztanleak etxe baten obra bat egin berbali madu, ordaindu barra dauzke bere gauzbak, eta ibik, eta ez dakiz eta bizar, hauei barkatu itezien dana barkatzen ziren, eta gainetikan subentzionatu. Orduan, hori deklaratu ziren nuloak, eta geoztikan, guk esaten genuen, gauza gaizkin dira. Eta parte jarri zioten karretera, zuzenean atzetik, diputazio ordainduta, osea que... Orduan, hori, guk esaten genuen azan, danak ikusten dugu klinika horrek egokitzapen batzuk behar dituela, eta berriro sartuko dute gauzak ondo eginez, baimenak eta ezakiz eta gaur arte. Orduan, kontzertuaren barruan dago puntu bat, nun esaten dan, penalizazioak eta daude, klinikak ez bali maitu betetzen, kalitateko zerbitzuak, behar dan bezainekoak eta ez dakiz eta bakizer, penalizazioak daude, isunak bazen esatea ez. Orduan, hoien artean dago bat oso importantea dena, eta da, emate zaiola klinikari 3 urteko epea, aurtengo azaroan beteko dienak, nun andoaingo gaixo guztik berrigorrez pasabarra daukatela klinikatikan, Asuntzion klinikatikan. Eta ez bali madira pasatzen, horre dauke penalizazio bat. Orduan, guk esaten duguna da, ez bali madago egokitzapen bat, ez bali madago klinika hori prestatua, hainbeste 1000 persona gehiago hortikan pasa alizateko, nola hostia bideratu berduten hori. Eusko Jaurlaritzak nola kontrolatu dezake horrelako txapuza bat. Eta nola eman zaio horrelako baimena bat klinika honek. Orduan, hori da, gutzako gauz, astakeri bat, baina ikeragarria. Hau ezin da onartzik. Ezin da onartu, eta gaurain ikusiko duna da, hor ez da ezer egingo, hor zegoen aurrekontu hori, 4 milioiko aurrekontu hori ez da gauzatuko, klinika jarraituko du egoten dagoen bezala, eta orduan, guk ikusten duguna da, ez dula kapazitaterik eukiko inundik inoa. Ez tekniko aldetikan, personal aldetikan ikusten dugu nola dabiltzen, eta orduan, iruditzen zaigu, egoera kaskartu ingo dela asko, eta kalitatearen aldetikan, maldan bera jungo dela egoera. Gero lista de espera, inoiz ez ditugun zerrenda egon die, gutxitzen dijoazte, eta keja pile egon die. Bueno, beste gai bat. Honekin, pixkat, erantzungizun politikoak, ez? Guk kokatu nahi genituen erantzungizun politikoak. Eta horretik leheno aipatu deguna da, nolabait Tolosaldearekin egin nahi dana, ikusi dugu Eibarren kasua Subagudo zen historioan, hor badaudelako beste konpromiso batzuk, irikitzen da beste ospital bat, baina Tolosaldea jarraitzen du, sekula santan ez dugu euki ospital publikorik, beti egon da Asuncion klinika hor, Izagirre jaunak montatu zuen eskeostikan, eta gero kiebra etorri zanen, eta tiparrakoa sartu zen eskeatik. Orduan, guk ikusten duguna da, momentu honetan, edo gehatzen dugu asidien bide hau, edo privatizazioa etorriko zaigula goiti bera. Eta hemen gogoratu behar dugu, lehen aipatu dugu,
€185 guk jartzen degula, dirua gure artean, guk emandako diruarekin gestionatzen nahi die klinikaren funtzionamentua. Eta azkenen aberasten nahi dana da Gomez Montoya. Orduan hori da guri irutsi zaiguna ezinezkoa dela eta horrei aurre egin behar zaiola. Eta nolabait hau pikutara botara alizateko, eta hori parlamentuan egon ginenen, hori izake denuen, ez? Eta orduan, danak esaten dute, alderdi politiko guztiek esaten dute, ez guk publikoaren alde gaude, baina gehien bat PNV tokiaren tokiko beharrezkoa da pribatuak ere sartzea. Eta gu esaten dugu, ez? Guk hemen edo publiko edo bestela privatizazioaren aldeko izango da, zetik hemen klinika badaukagu, teorian hospital komarkal papera jolasten duena, baina gestio pribatua da eta etekin pribatuak bere patrikarra eman ditu. Orduan, guk horratikan esegitzen genuenan, leheno Jabiek aipatu duen lege hau 1587, sinatu zutena, leheno aipatu ditugun alderdi politiko guzti horiek, eta bereziki PNV, esatea, guazen derogatzea lege hau, edo behintzatez aplikatzea Euskal Herrian. Guazen ez aplikatzea lege hau, eta gero hori ikusiko dugu, ze pausok eman behar ditugu publifikatzeko. Eta gero horra saltzen dana da, pixka guk ikusten duguna da, hau ez dela kasualidadea, lege hau hor balima dago, naiz eta esan ez publikoaren alde gaude, kopagoaren aurka gaude, ez gaude migranten aurka, baina horiek, kanporatzen balima ditugu asko zobe, eta holako gauzak, ikusten da ja joera bat garbi dagoela, eta hemen, naiz eta mantxoago joan, guk ikusten duguna da, Tolosaldeari ematen diogu erantzun potente bat, edo bestela hau aurrea jarraituko duela. Eta, ezin dugu aztu, hor dauzkagoten, Los Gomez Montoya eta konpainia, euki itzatgeten beste interesak, azarra egoitzakin, eta gizai, eta baizet, ez? Orduan, alde horretatik ikusten genuen, nolabait, historia, ez? Eta gero hemen dagona da, berriro aipatzen da, obraren eta oidana, baina, eta gero dago inspezioaren papera. Inspezioa nolabait, konzertua balima dauzke horri pila bada, holako totxo bada, eta horra saltzen dena da nolabait Osakidetzak eta Jaurlaritzak egin behar dula nolabaiteko jarraipen bat konzertua nola gauzatzen den. Ze kalitate ematen den, ze kexa dauden, eta ze zerbitzu ematen den azken finean, ez? Eta orduan guk ikusten duguna da, eta guainerte, konzertua sinatu zen, 2011-tik sinatu zen ezkeoztikan, ez degula inungo txostenik euki, nolabait, balorazio bat, naiz eta gezurra borobilak izan, azaltzeko nola dioan konzertuaren funtzioa edo bete beharrak, ez? Eta Jaurlaritzan egon ginenen, izan zen harrigarria, zatikan, zauden, PP-ko Laura Garrido, UPyD-koa ez horretzako etzake garrantzirik Osasunak Tolosaldean, SOE-koa azaldu zen emakume bat, lau legislatura daramana Jaurlaritzan, eta es que en Tolosa siempre andamos con el mismo problema. Nos llegan informaciones diferentes, pero es un tema que tenemos que arreglar de una vez. Eta ni zanien, joder, pues llevas 4 legislaturas aquí para intentar arreglar. Eta PNV-koa izan zuen akojonantea. PNV-koa izan zuen, es que guk eskatzen duguna da klinikaren publifikazioa. Eta ambulatorioa leheno zegoen egoera edo hobeagoan jartzea. Eta esate zeu tipuak, baina honi dakidanek Montoyak ez du saldu nahi klinika. Joder, kentze dio 185 eta ingo dugu gestioa guk. Ez? Guk jartzen bali badu diru guztia, zetako behar dugu Montoya. Eta gero, beste galdera inziguna, oso azkarra tipua, esate zeu, eta zuek nola ingo zenukete publifikazioa? Joder, eta izertako hau. Harrigarria, ez? Galdera batzuk, increíbles. Eta horrekin, guk ikusi genuena zen, guk behar genitxuan lapitzau, eta eman genitxuan informazio guztia. Obran ilegalizazioak, dana eman genitxuan. Eta tipo esatzen zuen, deituko izuegu, gaur arte. Azarroan egon ginen, eta guandikan ez dira gurekin harremanetan jarri, ez? Orduan, guk ikusten duguna da, edo hemen, aktibatzen dugu, nolabait, movimentu bat, hau pikutara botatzeko, eta gu badakigu hori egin alizateko ez dala ez nahikoa mobilizazioa bakarra, baina hortarako izugarrizko garrantzia dauka gutzako 15ean egingo dan manifa, Tamar alkate deituta,
Eta horrekin ikusten duguna da, eske berrigorrez bide hau hartu beharra daukagula. Eta guk badakigu klinika ez dugula publifikatuko ez urtebeten, da ez bi eta ez akaso bosten. Baina bide hori martxan jarri beharra daukagu berrigorrez. Berrigorrez zertik bestela privatizazioa goaz zuzenean. Zuzenean. Eta ez Tolosaldeakoa bakarri, Euskal Herri osokoa. Hau da lehendabiziko esperientzia, ondo ateratzen baldin bazaie, eta ikusten baldin badute 10 euroetatik 3 posible dutela hemen 20 milioitik, 130 da 6 milioi. Beste Goierrin, beste Bidasoan, beste diru den guzti horiek beraientzat. Hau zabaldu egingo da, zabaldu egingo da. Horre onda beste kasotxo bat oso harrigarria dena, ez? Konzertua sinatu zen ezkeoztikan, urtero, jaurlaritzatikan eman zaion aportazioa klinikari hilotzen joan da. Eta azkenekoa zen, ia 21 milioi eta pikokoa. Aurtengoari begira, krisia dela eta ez dela, jaurlaritzatikan esan diote, dirua gutxituengo dala. Milioi bat gutxio, 100 da piko olako bat gutxio, eta klinikako azkar hauek, Montoya eta Dendaluze eta oso azkarra dienak, zein dute? Guri gutxite zaigu diru sarrera, langile jaiste dio soldata, eta guk etekina mantentzen ditugu bere hortan. Eta horre onda beste atal bat, eta da, langile sartu zutela salaketa, eta epaitegian arrazoi eman digutela, hemen azaltzen den entramatu guzti hori, hauek bakarrik aurkeztu zituzten klinikako kontuak. Eta guk esaten genuen hau ez da klinikaren kontua bakarrik. Hor daude GESA, daude Japinde, daude Asistentzia Medika Tolosa, daude beste guzti horiek, eta zuek aurkeztu behar dituzue grupo osoaren kontuak. Eta nola ez zuten aurkeztu hori, takata, ilegala eta langileri berriro bueltatu behar izan diote, deskontatu zioten dirua. Hala eta guztiz, rekurritu zuten Bilbora, eta pasaden guendala 15 bat egun, etorri da Garbine Birreun sinatuta, hoi dela, talde bat dela, eta kontu guztiak, eta etzan sartzen ez da baloratzea ere enpresaren eskaerak. Esatezuna zen, ondo dagoela lehenoko sententzia, eta ez da sartu baloratzea ere enpresarek emandako argumentua. Orduan, hori ere etorri zaigu oso ondo, azken egiten dutena da, ez, diru gutxio sartzen da, langile jetxite dio soldata. Eta guen, azkeneko borrara honetan dabiltzen kontuekin da, 10 urte soldata kongelatuta. Eta diru gutxigo etortzen baldin bada Osakidetzatik, gutxituko diote soldata. Gehiago etortzen baldin bada, ez dizugu soldata igoko, osea, ez da lotzik ere ez daukate. Orduan, guk eskatzen duguna da, hemen Darpón jaunak askotan aipatzen du, eta medio guztietan ateratzen dena da, ekida. Eta gu esaten duguna, guk ekida nahi dugu, gu nahi duguna da, beste eskualde bezalaxek egotea. Eta gu nahi dugu hospital komarkal bat eukitzea, eta ez erdipurdiko hospital bat. Horretik esaten duguna da, eskualdeko hospital komarkal bat gestio publikoa izango duena, eta ambulatorio bat leheno genduen egoera, eta bida pixka bat udaletxetan onartu dan mozioa, nun lehenoko egoerara bueltatzea, eta hortikan aurrea, hasiko gineke beste gauz batzuk planteatzen. Orduan, alde horretatik esaten duguna da, ez dala posible, eta jaurlaritzak eduki berdu kontrol asko zehatzagoa, ze gertatzen ari dan klinikarekin, ze gestio mota ematen ari dan klinikarekin, eta nolabet, guainarte egin duna da, beste aldea begiratu, jakitun izan da, hor daudela bere laguna. Bere launa daudela, eta orduan ez du, inungo espezioko, guk emandako numero guztiak, eman diegu danatikan, eta ez dute haua iriki guandikan. Orduan, ikusi beharko duna da, datorren egunetan eukiko dugu foru aldundian ere eztabaida, eta area jongo gea, ez gea tirago masakin jongo. Jun beharko dugula, beste zerbait gehiagoki, kontu nukita, ateratzen nahi dien gauz guzti hauek, arrazoi ematen nahi zaizkigula bastar guztietatik. Orduan, uste asko zez indartsuago jongo gehala. Eta horretikan planteatzen duguna da, nola ez diran betetzen konzertu horretan azaltzen dien baldintzak eta hor azaltzen dien parametro guzti horiek, kalitatezko zerbitzuak eta bar, eskatuko duguna da konzertuaren bertan bera ustearen papera. Eta horrekin, azkenen planteatzen duguna da restizioa,
kontzertuaren rezisioa, eta nolabait bideratu alizateko eta aurrera begira ikusteko zer nolako osasun gintza nahi dugun Tolosaldean, mahai bat eratzea, nun parte hartuko duten Jaurlaritza, Foru Aldundiak ez dauzke kompetentziak, baino zor historiko horretatikan, 1.000.000 euroko zorra dauke Foru Aldundiarekin, klinikak, Fogasakin ere bai, eta orduan eskatuko duguna da, Foru Aldundia de parte hartzea, alkaten batzorde bat ere parte hartzea, topa parte hartzea, eta langileen ordezkariak, klinikako langileen ordezkariak ere maila hortan egotea. Eta ikustea, denon artean, zein izan beharko loike, mendikan aurrea Tolosaldeari begira, euki bergen horituke apostua, ez? Zengintzaren aldetikan, zein izan behar dan apostua, garbi ukita, gure aldetikan behintzat oso garbi daukaguna da, publifikazioa ez dala emango ez urte beten da ez bitan. Baina bidean jarri behar degula, argita garbi bai, bestela gureak indik. Ja bukatzeko eta reflexio bezala da hori, ez? Hasieran eta abote pronto inork ez du esaten sanidadeen pribadoen alde daudela, denok, eta beraien programa aurkeztu zienean inork ez duen esaten, eta ez dute esango, sanidade pribatuaren alde daudela. Aldaketa hau egiteko ez gaituzte aholkua eskatu edo gure iritzia eskatu. Garbi dago konzierto berrikin okerrago gaudela, ja hasieran ja geunden gaizki, eta konzierto honekin oraindik okerrago gaudela. Ez die gure eskaerak kontutan eduki, manifestazioa, sinadura, keja, ez dakiz zer, baina ez bakarrik guri, alkatei ere ez dietek kasorik egin, guri bezala. Eta orduan, garbi eduki behar dugu hori, privatizazio hau da partido politiko, lege hau sinatu zuten partido politikon ardura edo ondorio, eta horien artean hemen konkretoki PNV sinatu zuen. Hori garbi eduki behar dugu, eta horrek esan nahi du PNV eta PP, PSOE, CIU, Coalición Canaria daudela sanidadekin dirua ateatzeko alde. Hori da beraien helburua. Hacer dinero con la sanidad. Aurkitu dute hor meategi bat, sanidadekin, baina aurkituko dute hezkuntzarekin, eta aurkituko dute zaregoitzakin, eta aurkituko dute gauz guztikin, hemendik aurrera beraien ideia da, ordaindu, behar dugula gu ordaindu, eta beraien lagunak etekinak egitea. Hemen dago beste adibide bat, ez da, goendala oso gutxi, MCC-en inguruan, Fagorren inguruan, horko burua, Gisasola jauna, dimititu zuen eta utzi zuen eta oidana, honek esatezuen goendala hilebete bat gutxi ora bera, MCC-en barruan, bazegoela nolabaiteko apostu bat, osasungintzan sartzeko, zeatekan ikusten zutelako diru iturri bat. Gisasola jauna, esatezuen, MCC-ko tipua, eta gaur esan diate Petronorrek fitxatu dute duen. Orduan, hauek ere badakiten nondikan dator apostua, eta MCC ere horrelako negoziotan sartu nahi balimadu, ni uste horre zer esan badukagula. Eta hau, guk ikusten dugun, urraz guztiak eman ditugula ja instituziotan eta modu zibilizau, demokratiko, beraien demokrazia jarraituz, joan gara leku guztietara, faltatzen zaigu Foru Aldundira joatea, baino planteatu ditugu kexak, joan geha, manifestatu egin geha, eta ni porretero kaso. Orduan, guk argi euki behar dugu, beraiek hor daudela eta hori egiten nahi diela, guk eman diegulako botoak, ojo al Cristo, ojo al tiesto, que les quede claro que hau esaten dute zahar egoitza, zaharrak, pensionistak eta hori, eta nire ustez oso ideia importantea da. Beraiek esaten dute, el que nos toque la pensión,
no va a tener nuestro voto. El que nos toque en la sanidad pública no va a tener nuestro voto. Garbi euki behar du jende hori. Bestela, jai daukagu. Garbi da, euki behar du jai, osea, garbi horrela dela. Eta guk boto ematerakoan, garbi euki behar dugu ze garrantzia duen asuntoa. Egingo duten hori, benefizio. Non lortzen duten benefizio, modu batean bestean, baina gu ez gaude zari, da konzertatua adibidez die baita ere, hori esan digute, Tolosako zinegotzia, konzertatuta daude die baita ere ikastolak, die konzertatuta, tendrás huevos, osea, konparatuko duzu, ikastola bateko zuzendaritza, klinikako zuzendaritza, egoten diet dena bat besteen atzean zuzendari izateko nahi, ze forran eta arazorik gabe bizitzen die eta hori, eta dirua ez da ateatzen beraientzat, hori baita ere da konzertatua eta orduan beraiek horren alde daude. Eta hori hezkuntzan oso ondo funtzionatu du el concierto, eta orduan beraientzat da gauza berdina. Orduan, eta fantatzen zaigu bat, datorren larun batean, guk aholkatzen dizuegu, zuek, lagunak eta familia guztia, Tolosako manifestara joan, importante izan. Osea, beraiek sumatu behar dugu, zaharrakin eta pensionistakin sumatu duten bezala. Osea, aldatu dute, pensionistak esan zutenetik, el que nos toque la pensión no va a tener nuestro voto, eta handi gutxira, kopagon asuntoa, bueno, ez da izango beraiek esan duzete betena, atzo elkartu ziren, Tolosako kulturetxeko zail osoa pensionistaz beteta, eta datorren, larun bat honetan, konzentrazio bat egingo dutela, eta hori, claro, berai ikusi dute, indarra dutela, beraien bototan, ezke hor dago indarra. Zeun eta zein ematen digun botoa, ateako da bat edo beste, eta ikusten dute, el que toque nuestra pensión no tiene nuestro voto, el que toque nuestra sanidad pública no va a tener nuestro voto. Garbi euki behar dute hori, eta hori garbi ikusteko manifara joan behar dugu. Que nos parece importante, oso importantea da, beste gai batzu importantea die, baino sanidad, osasuna oso importantea da, eta defenditu behar dugu, bestela... Bai, eta gero guk konbentzituta gaude, ni uste momentu honetan Tolosaldeak bi erronka nagusi ditula, alde batetik osasungintzaren arazo hau, eta beste aldetik arazo ekonomikoa askoz ez potoloago eta larrigoa dena, ez? Baina ni uste momentu honetan eta kontu neukita ze garaietan bizi gean eta legislatura aurrea dijoana, ni uste hau dala gai bat errepasoa emateko lege hau sinatu zuten nahi, eta bereziki PNV-ri. Eta ni uste hau dala gai bat irabaztekoa eta irabaziko duguna. Eta hor, ni uste hilaren 15 izan behar dela indar erakustaldi bat, nun PNV-ri izango zaio, edo sinadura kentzen dek lege horretatikan, edo hori ere privatizazioaren aldeko jarrera dukek. Eta Jabik esan du bezala, ez dek gure botoa okiko, sekulan ez du duki, baina bueno.